kaixo, lehenik eta den eskerrak gonbidapenagatik eta mahaiburu honetan gai hau mahai gainean jartzeagatik, ez? Nafarroko torturatuen zarean, 10 urte honetan Nafar Gobernuak eman duen ibilbidea, positiboki baloratzen dugu, gehien bat, atzera botatzen dugunean, 2015 aurretik ze puntuan geunden ikusita, ez? Torturaren gaia garai horretan ezen hitz egiten, erabat ukatua zen, negazionismoa bete-betean zegoen, eta torturaz ezin zen hitz egin gizartean, ez? Gertatu urtetan zehar gertatutako guztia, etxean eduki behar genuen, barne eduki genuen, eta ezen erairiki batean hitz egiten, ez? Horan hori kontutan hartutan, 10 urte hauek aurrera pausoak eman dira, egia esateko aurrera pauso hauek ematea kosta egin da, osea ez da egun batetik bestera emandako pausoak izan. Nafar Gobernuak bi bide hartu zituen pixkat gai honi eusteko, ez? Alde batetik legea, funtzionario publikoek motivazio politikoagatik aitortza emateko legea, eta bestetik ikerketa, ez? Legearen inguruan 2015an egon zen lehen saiakera bat, aurkeztu zen lege bat aitortza emateko, baina lege hori errekurritu egin zuen PPek eta Auzitegi Konstituzionalak atzera bota zuen, esaten zuelako batzorde batek ezin zuela ikertu tortura eta erantzukizunak ezin zirela egotzi, ez? Hau dela eta bertan bera geratu zen, eta 2019an PSN-ren abstentzioarekin eta UPN-ren kontrako bozkarekin lortu zen legea berriro aurkeztea, eta lege hori berriro errekurritu egin zen, eta aldatu behar izan ziren artikulu batzuk, ez? Eta orain esan dezakegu, 2022an lege hori martxan jarri zela, baina da aurreko legean aurkeztu zen lege bertsio deskafinatu bat esateko moduan, ez? Ez da egiaren batzorde bat, ez dira erantzunkizunak egozten, ez dakigu aitortzak ematen direnean arduradunak, bai segurtasun indarrek, bai mediku forenseak, bai epaileek, bai hainbat komunikabideen daukaten ardura hori, ez da inondik ateratzen. Aitortzen gaituzte, baina nor geratzen da aitortza administratibo hutsa da, bai? Orduan, legea pixka bat ibilbide hori eraman duela labur bilduta, gaur egun, ja eman dira lehen 97 aitortza, beietatik 96 dira tortura kasuenak, eta lehen izan dudan bezala Nafar Gobernuak legea aparte ikerketaren bidea eraman zuen, ez? Hasieran saiatu zen IBAK, Instituto de Kriminologia Baskoren bidez, ikerketa bat egitea, eman zitzaion hori egiteko zitzaion hori egitea, eta hasi zen lanean, baina ikerketa egiteko lotuta zegoenez atzera bota zen lege horri, bertan bera geratu zen ikerketa hori, eta bakarrik ikertu ahal izan zen 2003ko epealditik, 2003ko epetik 2018ko epera, bai? Orduan hor, ikerketa horren ondorioetan jartzen zen, esaten zen, ikerketarekin jarraitu behar zela, ez delako hor epealdi guztiak aztertzen. Nafarroan ez delako bakarrik tortura existitu 78 urte arte, ez? Orduan, hor egon zen saiakera batzuk, eta azkenean lortu zen 2022an ikerketa zientifiko, profesional eta independiente bat, IBAKek eginda, lortu zena, Nafarroak ematen zituen diru laguntza lehiaketa baten bidez, ez? Eta egin zen azkenean 2022an, hor lortu zen Nafarroako radiografia orokor bat
torturaren inguruko radiografia bat, non ja ematen ziren lehenengo zenbaki ofizialak, ez? 1083 kasu tortura hemen zirela gure herrialdean, eta 916 pertsona torturatu, ez? Orduan, gaur egun, gauden une honetan, non ikerketa bat badaukagu mahai gainean, eta lege bat dago martxan, eta 2027ko uztaila arte aukera dago aurkezteko, ez? Hasi dira lehen patroiak ateratzen, hasi da ikusten tortura ez dela modu isolatu batean eman, baizik eta modu sistematiko batean eman dela, bai epealdi ezberdinetan, bai frankismo garaian, nola konstituzio garaian, ez? Eta orain une honetan gaude, ez? Uste dugu, mundik aurrera, Nafar gobernuak honekiko kontramezuak hartu beharko dituzkela, benetan erreparazioa eta memoria inklusibo baten bidean, eta hori ikusiko dugu nola garatzen den kontua, ez? Bai, Ainara, eta gero, zuen elkartearen inguruan galdera bat ere bai, alde batetik, azken urteetan zeintzuk diren topatu dituzuen zailtasun nagusiak aurrera egiteko, eta baita ere, eta bide batez, etorkizunari begira zeintzuk diren erronka nagusiak, ez? Bai, 2022an Nafarroko torturatuen sarea elkartea publikoki aurkeztu genuen, gure helburu nagusia ziren aitortza, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermea. Helburu horiek, bagoaz, pixka bat ibiltzen zaigu, bai legea, bai ikerketa, helburu horiek lortzeko tresna bat direla, eta horiek nolabaiteko zirrikituak ireki ditzazketela, ondoren jarraitzeko torturaren gaia lantzen, ez? Zailtasunak, ezberdinak dira, ez? Topatu garen zailtasunekin, alde batetik, lehen zailtasuna da, torturatuen gana heltzea oso zaila da, alde batetik torturatu askok ez dutelako inoiz hitz egin gai honetaz, oraindik ere daude pertsona asko bere burua ez dutela torturatutzat identifikatzen, eta hori kostatzen ari da, ez? Torturatu asko da hil egin dira, bere testigantzak ez dute inoiz sekulan familian kontatu, eta hori da lehen zailtasuna, ez? Beste zailtasuna bat izan zitekeen, hasieran bintzak geneukana zen, ez gintuztela sinistuko, ez? Ez geneukan ezer akreditatzeko torturatuak izan garela, eta horregatik bera, sarea sortzea eta sare bat egitea garrantzitsua zen, ez? Gurutzen zitzea guk ez bagenuen kontatzen gertatutakoa, inork ez zuela kontatuko gure partez, ez? Eta horregatik, ikusi dugu, hasieran geneukan beldur hori, nolabait ere denborarekin ikusi dela, gaur egun sinistua garela, Nafarroko gobernuan izan ditugun harreman guztietan, inor ez dugu gezurrik esaten dugunik esaten, UPN-erekin ere izan ditugun harremanak errespetuzkoak izan dira, eta alde horretatik iruditzen zaigu, zailtasun hori gainditzen ari dela, ez? Eta beste zailtasun bat izan daiteke, oraindik ere eskuina hor dagoela, negazionismoa beraiek jarraitzen dute bere posizio horretan, ez? Eta uste dugu, oraindik arlo horretan ere pedagogia handia egin behar dela, eskubide urraketa guztiak aitortu egin behar direla, inolako salbuespenik gabe, eta inondik inora ezin dela eskubide urraketa hauek justifikatu, ez? Batzuk egin ahal dezaten bezala, ez? Eta erronkena galdetu diazu edo ez? Bale, Nafarroko tortura, egongo dira, badaude, ditugun erronken artean, saretzen jarraitzea da gure helbururik nagusinetako bat, oraindik ere erroldaren erdira heldu garelako, lehen aipatu den bezala, kostatzen delako jendearen gana heltzea. Epe laburrean beste erronka bada jendea animatzea ere lege horretan parte hartzeko,
iruditzen zaigu ez dela eguneko egunean nahiko genuken legea, inondik inora, baina lehen esan duan bezala, iruditzen zaigu badaukala lege horrek aukerak, etorkizunean ateak iriki aldituela lanean jarraitzeko, ez? Eta bestetik erronketako bat ere da Nafar gobernuak har dezala konpromisuak ere gai hau ez da amaitzen aitortza lege batekin, orain lan handia dago egiteko, bai hezkuntza arloan, baita ere memoria eta bizikidetza arloan eta osasun arloan ere, ez? Kuriosoa da, zeren lege honek osasun arloan ematen dizu publikoan laguntza psikologikoa, baina behin prozesu guztia egiten duzunean, ez? Aurretik da, behar duzunean benetan laguntza psikologiko hori, eta horrek ez dizu ematen, orduan, guk saretik laguntza eta emozionalki jendeari laguntzen ari gara, ez? Zaintza hori asko zaintzen ari dugu, ez? Eta azkenik, iruditzen zaigu, zirrikutu guztiak probestu behar direla, lan egin behar dela guztiarekin, egi osoa jakiteko eta garrantzitsuena dena guretzako berriro, bermea emateko berriro ez gertatzeko, ez? Badakigu beste arlotan tortura ematen dela, eta, gure ekarpena hau ere laguntzen baldin badu beste arlo horretan, ongi etorria. Mila esker Ainara, benetan.